Larun batean Zarautzek festa arropa jantzi zuen muztioaren lehen zapaltzea ospatzeko. Urrengo uzta muztio horretatik aterako baita. Datorren uzta gainera oso berezia da. Arekin ospatuko baitute jatorri izenaren 25. urte hurrena. Bihar igandean egingo den jaiari buruzko informazioa urrengo astean zabalduko dizuegu. Zarautzeko bizilagun batzuk festa laitzen hasi ziren herri kantutegiko pieza batzuk abestuz, eta jarraian mahatsaleak zapaltzeko ekitaldia hasi zen. Herriko bi neskato arduratu ziren horretaz, Maider eta Aitana. Muztioa lortu ondoren, uztaberriaren arrakastari egin zioten topa. Uztarako egun gutxi falta dira, baina garrantzi handiko egunak dira. Jose Ignacio Manterola dugu Getariako txakolina jatorri izenaren gerentea, eta hark berak azaldu zigunez, uzta ederra dator. Kosetxa espero deu oso ona. Udaberria epela izan zan, humedade pixkatekin, baino ona, oso ona. Udaberri epela gure arrean ez da oso arreza, da aurten udaberri epela bat izan da. Udara pixkat lainotzua izan da, eta hor egin du behar baino astebete igual berandu kosetxa etortzia, baino horrek ez du hainbeste garrantzi. Ilan, agostuan erditik atzea oso egoaldi gona egin guaz, jehile bete badeu. Eta nik uste beste 10-15 egun barru apuntu eguko itxula eta kosetxa bikain bat seguru dakau. Bitartian, jaso hartian, ba, espalima da zerbait arezkutzu gertatzen. Andoni Egainaren eta Sebastian Lizasoren bertsoak entzun eta gero, Ana Maria Esnal omendu zuten. Ana Mari gaur egun erretiroa hartuta dago. Zarautzeko jai honen bultzatzailea izan zen, herriko turismo bulegoan. Asko eskertzen dut, beak nerekin gogoratu dialako egun hontan. Nire aldetikan turismo bulegoko arduradun bezala, ba, nire laguntza eman dut. Baina azken finean gogua, lana, proiektua, ba, bodegero beak egin dute, eta gaur egun festa hau da horrelako beak parte hartu dutelako eta indartu beak egin dutelako. Getariako txakolinaren himno gero eta ezagunagoarekin eman zieten amaiera ekitaldi ofizialei. 15 urte daramatzate jai hau antolatzen. Jatorri izenak bikaintasunaren eta hobekuntza etengabearen bandera inarrosten du. Eta Zarautzek jatorri izenerako ari diren txakolingileak omendu nahi ditu. Uzta jaso aurreko egunak, urduritasun eta estres egunak dira txakolindegietan. Egun aldetikan ona iten du, baina sigurantzik ez dakagu, eta orduan urduri hori, puntu hori dakagu danok. Uste normala dela urte guztia lana egon, da eskeneko momentua jatzeanen, ba, hori, puntu hori harrapatzea. Esan bezala aurten jatorri izenaren 25. urte hurrena ospatzen da. Aitzindari suarraien taldeak abian jarritako lana, arrotasun bidea da gaur egun. Gutxik pentsatzen zuten Getariako txakolina mundu osoan ospetsu bihurtuko zela. Guretzeko oso pozgarria da, guan dastatu den lehenengo muztilua oso ona datorrela, ez? Uda nahiko eskaxa izan dugu, bai agostua eta zea, baina, bueno, guan egualdia pixka launtzen dion, eta ber, urte polit bat esaten dugu. Gure aurrekuak esfortzu handi bat egin zuen guri hau emateko, geuke beste gauza honak egin ditugu, eta nahi dugu beste 25 urte gure ondorengoak egin dedela, ba, mesi du pena eta gauza bek egitia. Jatorri izenean, oso garbi daukate iraganeko arrakastek ez dutela etorkizuna bermatzen. Gipuzkoako edozein udalerritan upategi berriak sortzen dira eta bakoitzak bere ekarpena egiten du. Hala ere ez dugu ahaztu behar upategi historikoei sortzaien begirunea. Hasiera batetik errespetu handia orain arte lanean ibili dian danai, eta bueno, ba, jende gaztiak nahi izan dugu atera txakoli bat, ba, emakume eta gazteentzako, ba, pixkat animatzeko txakolina edatea, eta pixkat olako txakolina saiatu geha aite, pixkat area hortako jendeai dedikatuta pixkat.
Guretzako oso aukera politia da, denominazioan barruan gauden bodega bernietako bat geralako, eta bueno, jai honetan parte hartzeko aukera izatea oso, oso aberasgarria da guretzako. Tolosaldeako bodega berria geha, Alkizan gaude, eta Zarautzea etortzia horrelako festa bateako, ba, guretzako aukera zoragarria da. Bestalde, Getariako denominazioa 95 urte urrenan inguruan, bueno, nahi diogu eman segida, askok urte askotan egin duten lanai, bueno, segida bat emanez, kalitate handiko produktu bat eginez, eta bueno, egunerokotasunean maitasun handia jarriz egiten dugu lanean. Aurreratu bezala, urrengo astean erreportaje zabala eskainiko dizuegu jai honi buruz. Jose Ignazioren hitzegin esan da, egunez egun eginiko lan handiaren jaia. 25. kosetza denanez joa lortu gendula da urtengua. Da, ez dugu 25 urte ditula zelebratzen, hori bai, baina horrez gainea, nik uste hori, baina askoz importantea da da, 25 urte hauetan egin duen lanak ematen aidan etekina. Ikusi bestek ez dago, da, ez naiz imaginatura egiten, ezpaginan zerbait denominazioa o zerbait ezpaginun lortu, gaur nun egongo gote ginean, porque galtzeko oso gutxi faltazun. Eta hortikan gauden tokira batea alde handi joan da. 25 urtean lan asko egin da, eta maztilak asko zuabia dira, bodegak txukuna dira, eta txakolina ze esanik ez. Nik uste, 25 urte hauen, 25 urte horrek eman duena, oso pozgarria izan dela eta txoratzen gaude. Laster usta honetako muztioak txakolindegietan hartuko du atxeden. Txakolingileek harribitxi bihur dezaten, eta hilabete gutxi barru, denok gozatu ahal izan dezagoen.